Azken aurrekoak! Asier eta Nerea dira Brave Fighters taldeko kideak, Nereak San Adrianen ikasten du eta gimnasia ritmikoa egiten dut. Asierrek Ibarreko landan ikasten du eta hip-hopa dantzatu. Biok 16 urte dituzte eta euskal dantza egiten dute elkarrekin. Iazko galan ere izan ziren, txundituta gelditu ginen, beraz, txalo zaparra da Brave Fightersentzat! I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the barefoot king composing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's not a cry that you hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's a chord and it's a broken hallelujah. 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 Enez, ez zaila dakazuen, la la la. Bai hoixe. Bueno, Nerea eta Asier zorionak oso ondo. Zorionak. Bueno, eta hauek ez dakitena da, entxaiotara etorri ziren Asier eta Nerea, eta zalantzan ibili ziren castingera aurkeztu edo ez. Hau da, bukatu gabe zeukatela lana eta ez dakigu aurkeztu edo ez da, nola ez ziren aurkeztuko? Merezi du ez da hauek ikustea hemen, ez da? Bre! Bai hoixe! Bai! Bai ala bai! Bai! Zorionak lan ederra. Gardena eta garbia. Bueno, zenbat gauza dakazuten. Lehenengo, ze bikote artistiko polita egiten duzuen, biok batera, benetan, pasada bat zuek ikustea hor gainean. Eta gero zenbat gauza, zenbat estilo diferente, dantza estilo diferente nahazten duzuen, akrobaziekin, espresibitatea. Zenbat, ez da bakarrik dantza egitea, ez? Holtza gainean, baizik eta publikoari transmititzea zeo zer desberdina. Eta zuek hori lortzen duzue.
eta gero zuen arteko harreman hori, harreman politori. Beraz, hori guztia da guri transmititu diguzuena. Beraz, zorionak bikote, ze oso handiak zarete. Benetan, zorionak. Maitia, Nerea. Emozionatu da, normal. Hombre. Bueno, Ei, nahi negar, libre Justo sentitu gaina. hemen, libre sentitu. egia da, guk deskubritu genduazan ondala urte bete, oda bigarrena ez da. Eta ja, urte bidaroa guz, ni bintzat, talde hau burutu ikendu ezinik, zelan egiten daben dantza, zelako... Egia da, ze gauza ikaragarri egiten daben, ze transmititzen daben, eta, bueno, ikaragarri gustatzen jakun taldea da, duda barik, eta maila profesional ikaragarria dukatela. Ikaragarria. Zorionak bikote. Eskerrik asko, bihotz bihotzez. Ai, ama, baguaz azkeneko taldiakin, aurrea bideoa!